Jolas txokora joateko ordua heldu zenean, Bambi taldekoak jostailuekin jolasten hasi ziren. Mirenek krokodiloa ikusi zuen, eta Aitorrek hartu baino lehen hartzera joan zen. Gainera, Aitorrek dena kentzen zion. Bustanatik hartu bezain pronto, ahotik norbaitek hartu zuela nabaritu zuen. Nik hartu du lehenago. Oihukatu zuen Mirenek. Ez, ni izan naiz. Oihukatu zuen Aitorrek. Nirea da. Esan zuen Mirenek. Ez, nirea da. Esan zion Aitorrek. Askatu, oraintxe bertan. Esan zion Mirenek Aitorri ostiko bat ematen zuen bitartean. Askatu zuk. Oihukatu zion Aitorrek Mireni ostiko bat emanez. Andereñoa gertatutakoa ikusita, umeak banatzera joan zen. Miren, Aitor, zer gertatzen da? Galdetu zien. Nik hartu dut. Mirenek esan zuen negarrez. Ez, nik hartu dut lehenengo. Aitorrek esan zuen negarrez. Orduan, andereñoak kendu zien krokodiloa. Elkar begiratzen zuten amorruz beterik, eta bakoitza beste leku batera joan zen. Baina, Miren, ez zegoen batere pozik, bakarrik krokodiloarekin jolastu nahi zuelako. Aitor ere, ez zegoen batere pozik, bakarrik krokodiloarekin jolastu nahi zuelako. Hurrengo egunean, Miren berriro krokodiloa hartzera joan zen. Aitorri ahaztu zitzaiola pentsatuz. Baina, bustanatik hartu bezain pronto, ahotik norbaitek hartu zuela nabaritu zuen. Noski, Aitor zen. Andereñoa konturatu zen eta haiengana hurbildu zen. Krokodriloarekin jolasteko txandak egin behar dituzue. 10 minututan Mirenek edukiko du, eta beste 10 minututan Aitorrek. Esan zien andereñoak. Miren, denbora osoan krokodiloa besarkatzen egon zen, eta irabazlea zela pentsatu zuen. Aitorren txanda heldu zenean, bere irabazlea zela pentsatu zuen. Ez batak, ez besteak ez zuten ondo pasatu, biak aspertu ziren. Hurrengo egunean, jolas txokora joan zirenean, Mirenek Aitorri esan zion. Nahi duzu jolastu nirekin? Krokodiloarekin oianera joango gara. Bale, Erantzun zion Aitorrek. Eta biok batera hasi ziren jolasten krokodiloarekin.